Gorostiza, Grupo Nuk taldeko txirrindularia gaur lehenengo euskalduna hemen Lizarran, Copa de España, zorionak. Lasterketa pixka bat tranquil izan da, zeren lasterketa guztia pelotoian, puntu beroa badira egia da. Baina, konta iguzu zure esperientzia, zure ikuspuntua. Egia esan da, lehenengo parte osoa izen da nahiko lasaia. Grozin pasauta gero lezaunen Maitek Adin taldekideak ritmo potente bat ipini dauela, eta hor taldetxo bat egin dugu, eta egia esan da gero murun Maitek atakau dau, joen diela aurretik, baina kilometro bat falta narrapago txegu, eta nik nire baza esprina zan, nekien azkarretan ikuan nintzela talde horretik, eta nik nire baza hori jokatu dut, eta ondo bigarren postuak nahiko pozik egia esan da, taldeka irabazi dugu, así que gutxako egun borobila. Hoxe da, taldeka saria, hoxe da, errekonozimendu bat da, lan polita izan da gaur egun goizean. Egia esan da, talde bakarra ginen aurrien bi pertsona zeko guzela, Maite bai ni, eta nire ustez hori garrantzitsua da taldekideentzat, eta guetzako bai, ikusita Copa Espainia maila baten taldea behorra aurrien dauela ikusteak postasun handiz emoten dau, eta oso pozik. Zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko.